Beno. Limiteak eta jarraitasuna. Bueno, gai honetan, limiteak nola kalkulatzen diren eta kontzeptua aztertuko dugu, eta batez ere funtzioen jarraitasunari begira, bai? Funtzioen jarraitasuna aztertu ahal izateko limiteak kalkulatu beharko ditugulako. Baina limiteak oso garrantzitsua dira ze matematikako hainbat esparrutan azaltzen dira. Adibidez, integraletan, ez? Riemanen batuketaren limitea adibidez kalkulatzeko orduan, edo serie bat ere, batura partzial baten limitea da. Bueno, baina gai honetan guk limiteak funtzioen jarraitasunari begira aztertuko ditugu. Bale, guazen apurka-apurka. Bueno, lehenik eta behin, funtzio baten jarraitasun kontzeptua argi eduki behar dugu, eta jarraia ez denean gertatu daitezken eten motak, bai? Orduan, intuizioz, guk jakin badakigu, funtzio bat jarraia dela, trazu bakar batekin adierazti daitekenean, bai? Hau da, lerro batekin irudikatu daitekenean, bai? Egoera honetan, funtzio bat jarraia izango litzateke. Hau gertatzen ez bada, eten bat dagoelako da. Eta etena, behan ikusten ditugun lau mota hauetako bat izango da beti, bai? Orduan az gaitezen, banan gertatu daitezken eten motak aztertzen. Lehenengo eten mota, jauzi infinitua. Hemen, goian, i berdin bat zati x funtzioa, ikusten dugun funtzio honetan, bai, hemen, ikusten dugun funtzio honetan, zein da puntu konfliktiboa? Ze, karo, etena gertatzekotan funtzio batean izango da puntu konfliktiboren batean. Kasu honetan, zatiki batean, zer da gertatu ez daitekena? Izendatzailea 0 izatea. Beraz, funtzionen definizio eremua izango litzateke edozein balio, dom moduan adierazi daiteke dominio, gaztelerako dominiotik, beste liburu batzutan def bezala, bueno, badaude adierazteko modu ezberdinak, baina nik horrela adieraziko dut definizio eremua, dom, bai, izango litzateke zenbaki erreal guztiak, ken, izendatzailea 0 egiten duten balioak kasu honetan, izendatzailea x daukagunez, x berdin 0 ezingo litzateke izan. Eta guk badakigu, funtzio hori irudikatzeko balioak ematen badiogu x-i, funtzioak onelako forma bat edukiko lukela. Eta x 0-rantz hurbiltzen garen heinean, funtzioak minus infinitora egingo luke, bai? Eskerratik. Eta eskumatik hurbiltzen garenean 0-runtz, funtzioak egiten du plus infinitura, bai? Horuntza, hau da, x berdin 0 puntu horretan, asintota vertikal bat edukiko genuke, aurreko kursoetan ikusi dugun bezala, hau da, hemen, hemen, x berdin 0 asintota vertikala egongo litzateke. Hau, asintotak dena den aztertuko dugu aurrerago, bale? Asintota vertikala. Bale, bigarren funtzio horretan, zatika definituriko funtzio honetan, hemen, ikusten duguna da, x bi baino txikiago edo x berdin bi edo txikiago den baloretarako funtzioak xen balorea hartzen duela, hau da, x 0 denean, funtzioa 0 izango litzateke, hause, bai? Marraztuko dugu, x bat denean, funtzioa ere bat izango litzateke, x bi denean, funtzioa bi izango litzateke, bai? Eta bi baino handiago den kasuetarako, x bi baino handiago den kasuetarako, funtzioak denbora guztian bat balio hartzen du. Hau da, bi baino handiago den kasu guztietarako, orduan, hemen, justo, x berdin bi ez da sartzen, baina hau baino handiago den kasu guztietarako, funtzioak konstante bat balioa hartuko luke, bai? Sartzen ez diren puntuak, ikusten duzuen moduan horrela zabalik marrazten dira, bai? Bale. Eta beste zatia ez dudana marraztu izango litzateke beste hauza, bai? Bale. Eta zer gertatzen da hemen? Begiratu, funtzioan, bi puntura eskerretik hurbiltzen garenean, funtzioak ze balio hartzen du? Bi balioa, bai? Hauxe. Bai? Eta eskumatik aldiz hurbiltzen garenean funtziora, hemendik hurbiltzen garenean, funtzioak ze balio hartzen du? Baterako tendentzia dauka, bai? Hauxe. Bale. Orduan, honek esan nahi du? Alde batetik, balio bat, bestaldetik, beste bat. Hau, jauzi finitu bat izango litzateke. Bi zenbakiaren arteko jauzia, bai? Bale. Hirugarren kasua. Hemen ikusten dugun hirugarren kasu honetan, zatiki algebraiko bat daukagu, eta ere definizio eremutik kanpo geratuko litzateke izendatzailea 0 egiten duten baloreak. Kasu honetan, definizio eremua izango litzateke, zenbaki erreal guztiak ken bi. Bai, x bi balio duenean, izendatzailea ken bi geratzen zaigu, beraz, hau 0 izango litzateke. Eta gainera, bi balio honek ere
zatikaren goiko partea ere 0 egiten du, bai? Biratu, horrazkatzen badugu hemen bi berbi lau, ken bi bider bi lau, lauken lau, 0, bai? Hau da, zatiki honetan, 0 zati 0 daukagu xek bi balio hartzen duenean. Eta horrez esan nahi du, bi, bai goiko zatiaren, bai beko zatiaren errua dela. Hau da, simplifikatu daitekela. Zatiki hau, goian x faktore komun ateratzen badut, geratuko litzateke x bider xken bi, eta behan, badukat beste xken bi bat, goikoa bekoarekin simplifikatuta, geratuko litzaidake funtzio honen balorea dela x. Beraz, hasierako funtzioa eta i berdin x funtzioak berdina dira, kenduta bi puntu honetan, bai? Bi puntu honetan, hasierako funtzioa ez delako existitzen. Orduan, marraztuko dugu i berdin x funtzioa moduan, bai? Orduan, x-ek 0 balio duenean, funtzioak ere 0, bat, x bi balio duenean hemen ez da existitzen funtzioa, beraz zabali marraztuko dugu, x iru denean i da iru, x lau denean i da lau, beraz gure funtzioa honelako gauza bat izango litzateke. Bai? Vale. Hemen zabalik. Bai? Ze motako etena da? Ba, ikusten duzuen moduan puntu bat falta da. Hau da, eten mota honetan puntua falta da. Bai? Vale, hirugarren funtzioa, hau ere, zatika definituriko funtzio bat daukagu, x ezberdin bi, osea, x bi ez den beste balio guztierako funtzioak x balioa hartzen du goiko adarra. Bai? Orduan, marraztuko dugu, x bi ez den funtzioa. Bai? Orduan, x 0 denean, i da 0, x bat denean, i da bat, x bi denean, hau ez dakigu, hemen ez da existitzen, x iru denean, i da iru, x lau denean, i da lau, eta x bi denean, hau marraztu ez duguna, beko adarrak ematen digu, ez? X bi denean, beko adarrak esaten digu, ik balio duela iru, hemen egongo litzateke. Hau da, gure funtzioa puntuak elkartuta, onelako gauza bat izango litzateke. Hemen ez dago baliorik, eta horrela jarraituko luke, bai. Hau da, funtzio honetan, eskerretik hurbiltzen bagara, x bi honetara, hemendik hurbilduz gero, bai, ze balio hartzen du funtzioak? I berdin bi, ez? Hau ze, balio hau. Eta hemen eskumatik hurbiltzen bagara ere, funtzioak hartzen duen balorea da ere i berdin bi, altura honetan geratzen da, bai? Bi. Baina, funtzioak bi puntuan ez dauka balio hori. Bere balioa da hauxe, iru. Vale? Horregatik, puntua mugitua dagoela esaten da. Bai? Bueno, honetzek gertatu ditezkeen lau egoerak, bai? Ten motak. Bale, orain jarraitasunari lotuta, limiteak daukan zentzua ikusiko dugu, bai? Hau da, funtzio baten limitea puntu batean eta jarraitasuna erlazionatuko ditugu. Baina, hau baino lehenago, funtzio baten limitea puntu batean zer den definituko dugu, bai? Orduan, funtzio baten limitea existitzen da, baldin eta alboko limiteak berdina badira. Hau da, matematikoki honela direziko litzateke, bai? Demagun puntua dela c, x berdin c puntua. Orduan, limitea x c puntura jotzen duenean, fx funtzioarena, eskerretik, zeren gainean eskerretik, minus ikurrarekin adieraziko dugu. Eta limitea x c puntura eskumatik funtzio berdinarena berdinak direnean, bai? Esan dezakegu existitzen dela, honela adierazten da matematikoki, limitea x c puntura doanean. Vale? Honekin, esan nahi dugun gauza bakarra da, limitea existitzen dela. Alboko limiteak berdinak badira, limitea existitzen da. Eta alboko limiteak ez berdinak badira, limitea puntu horretan ez litzateke existituko. Bai? Beraz, hau zen litzateke limitea existitzeko lehenengo kondizioa. Alboko limiteak berdinak izatea. Bai? Hau gertatzen bada, limitea ez da existitzen. Ondo da. Bale, limitea existitzeko eman gertatu behar dena ikusi da, funtzio baten jarraitasuna puntu batean aztertuko dugu. Vale. Funtzio bat jarraia izateko puntu batean, gertatu behar da limitea existitzea, hau da,
lehen ikusi dugun egoera hori ematea, limiteak C puntura eskerretik, gure funtzioarena eta eskumatik balio berdinak izatea. Hau da limite existitzeko kondizioa. Eta gainera, funtzioak puntu horretan ere balio berdina izatea. Eta balio hori zenbaki konkretu bat izatea. Zenbaki real bat, esan nahi dut. Adibidez, L dituko dugu. Hau ematen bada, funtzio jarraia edukiko genuke, bai? Funtzio jarraia. Edo jarraitua, bai? Vale. Orduan, limita eskarretik eta eskumatik puntu horretan berdinak, funtzio puntu horretan ere balio bera, eta balio erreal bat. Hau ematen bada, funtzio jarraitua izango genuke, x berdin c puntuan. Vale. Beste egoera bat da, hemen daiteke funtzioak eskarretik eta eskumatik balio berdinak izatea, limitean, baina emaitza balio konkretu bat beharrean infinito edo minus infinito ateratzea. Kasu honetan, funtzioa ez jarraitua izango litzateke, puntu horretan, eta gainera infinitura edo minus infinitura egiten duenez, zen motako etena edukiko genuke. Puntu horretan egiten du funtzioak infinito edo minus infinitura. Edukiko genuke lehenengo motakoa, jauzi infinitua. Vale. Eta ikusi dugun moduan, jauzi infinitua dagoenean, asintota vertikal bat dagolako ematen da. Kasu honetan, jauzi infinitua aparte, badakigu, ikusiko dugu horrerago ere, asintota vertikal bat edukiko genuke, x berdin c. Vale, baina horrerago ikusiko dugun gauza dago. Vale, eman daiteken beste egoera bat, beste emaitza bat, gerta daiteke ondokoa. Limitea, funtzioaren limitea x puntura eskerretik balio erreal bat izatea, L, eta limite berdina, limitea puntu berdinera eskumatik, beste balio ezberdin bat izatea, adibidez, R dituko dugu. Hau, gertatzen denean, badakigu limitea ez dela existitzen, C puntuan, alboko limiteak ezberdina direlako. Kasu honetan, beraz, funtzio ere ez litzateke jarraia izango. Ez jarraitua izango litzateke. Vale, eta ze motako jauzia edukiko genuke? Eskerretik eta eskumatik balio ezberdinak dauzkanez funtzioa, kasu honetan, jauzi finituko etena izango litzateke. Beraz, bigarren motako etena, jauzi finitua. Ondo da. Vale, beste egoera bat. Gerta daiteke be bai, limitea C puntura eskerretik eta eskumatik berdinak izatea, hauze, eta ez existitzea funtzioa puntu horretan. Hau, emanez gero, ez jarraitua litzateke. Eta kasu honetan zen motako etena edukiko genuke? Funtzioa eskerretik eta eskumatik, puntu horretan, limitea eskerretik eta eskumatik existitzen da eta berdina dira. Baina justo funtzioa puntu horretan ez da existitzen. Hemen, hirugarren motako litzateke, hau da, puntua falta da. Puntua falta. Vale. Eta azkenengo egoera bat, izango litzateke, limiteak berdina direnean, limiteak eskerretik C puntura eta eskumatik berdina direnean, baina funtzioak C puntuan balio ezberdin bat daukanean. Kasu honetan ere, funtzioa beraz ez jarraitu litzateke, eta kasu honetan laugarren motako eten bat edukiko genuke, hau da, puntua mugitua dagoela, limiteak berdina dira, baina funtzioak beste balore bat hartzen du, ezberdin bat. Horregatik, laugarren motako etena edukiko genuke, hau da, puntua mugitua dagoela. Puntua mugitua.
Bale, honetzek, hau litzateke jarraitasuna eta limiten arteko erlazioa eta sortu daitezken egoera guztia, bale? Bueno, orainaz ikusiko dugu, orain arte ikusitakoa, funtzioak da zatiki algebraiko baten forma hartzen duenean, hau da, px zatik qx moduko polinomio bat dugunean, nola kalkulatzen den limitea c puntuan, bai? Egoera berezi hauek gertatu daitezke, lehenengo egoera izan daiteke izendatzailea 0 ez denean, hau da q c puntuan 0 ez denean, kasu honetan limitea x zera doanean gure funtzioarena, izango litzateke ordezkatzea p polinomioan c puntua eta q polinomioan c puntua, eta balioko izendatzailea 0 ez denez, baterako zaigu balio bat, adibidez L. Eta badakigu kasu honetan funtzioa jarraitu alitzatekela, bai? Ze balio konkretu bat ematen digu funtzioak, bale. Ze gertatuko litzateke bigarren kasuan, bale? Bigarren kasuan, funtzioa c puntura hurbiltzen denean, gure funtzioa, goiko polinomioak balio bat ordezkatzen dugunean c puntua n emango digu, eta beko polinomioan 0 emangaten badigu, bai? Kasu honetan, zenbaki bat zati 0 badakigu dela plus, minus, infinito. Eta guk badakigu egoera hau ematen denean funtzioa ez dela jarraitua noski, bale? Eta gainera funtzio ez jarraitua, eta gainera badakigu salto infinitu bat daukagula edo asintota vertikal bat x berdin c puntuan, bai? Apuntatuko ere. Asintota vertikala edukiko genuke, bale? Bale. Eta azkenengo egoera izango litzateke, bai goiko polinomioa ordezkatzen dugunean c puntua goiko polinomioan zein bekoan 0 ematen badigu, 0 zati 0. Kasu honetan, 0 zati 0 badakigu indeterminazio bat dela. Baina, zer gertatzen da? Goiko polinomioan c puntua ordezkatzean 0 eman badigu eta bekoan ere c ordezkatzean 0 eman badigu, esan nahi du c bai goiko eta bai beko polinomioen erroa dela. Hau da, goiko polinomio eta bekoa simplifikatu daitekela. Orduan, zer egiten dugu 0 zati 0 dugunean, zenbakitzaile eta izendatzaileak, idatziko dut, zenbakitzaile eta izendatzaileak simplifikatuko ditugu, eta berriz, gertatzen zaigunarekin, ez? Limitea kalkulatu. Oso ditzateke azkenengo egoera. Bale. Bale, ba, oin arte limiteak puntu batean aztertu ditugu, baina limiteak ere infinituan, edo minus infinituan, kalkula daitezke. Ikusiko dugu nola egiten den eta zer gertatzen den, bai? Demagun, limitea x infinitora doanean funtzio batena infinito ematen digula. Honek zer esan nahiko luke? Ba, grafikoki honelako egoera bat adiraziko luke. Hauen badin badira ardatzak, x-ak infinitora jotzen dutenean, hau da, onditzen direnean, emaitzare i funtzioak infinitora jotzen du. Hau zer litzateke egoera hori, bai, adirazita. Beste egoera bat litzateke, ba, x-ak infinitora jotzen duenean, gure funtzioak minus infinitora limitean minus infinitora jotzea. Hau grafikoki honelako zer izango litzateke. X-ak handitzen direnean, gure funtzioak minus infinitora jotzen duela. Bale. Hirugarren egoera bat izan diteke, gure funtzioak infinitora, oza X-ak infinitora jotzen duenean, funtzioak L zenbaki batera hurbiltzea. Orduan, kasu honetan zer gertatzen ari da? Ba, asintota horizontal bat edukiko genuke. I berdin L asintota horizontala.
eta grafikoki ikusiko dugu zer esan eduen honek baldin badira ardatzak, eta hemen I berdin L balioa adibidez hause litzateke L balioa, bai? Bale, balio horretan eukiko genuke ardatz horizontal bat. Zergaitik, gure funtzioak x handitzen denean infinitora doan enean, balioak L-era, gure funtzioak L-erako tendentzia dauka, hau da, x handitzen denean, gure funtzioak L-erako tendentzia dauka. Beraz, hor, asintota horizontal bat, gaindi ez dezakegun esi horizontal bat daukagun, bai? Honi, asintota horizontala deritxo. Eta azkenengo egoera, izango litzateke, markatu berriro, limiteak infinitora jotzen duenean, gure funtzioa ez existitzea. Osa, limite hau ez existitzea. Ze egoera litzateke hause? Infinitora jotzen duenean ez bada existitzen? Ba, gure funtzioak ez daukaela joera bat. Adibidez, funtzio trigonometrikoak, bai, sinua edo kosinua, bai, periodiko dira, errepikatzen dira, baina ez daukate tendentzia konkretu bat. Honelako funtzioak adibidez, ez dira mugagabe hasten txikitzen edo zenbaki batera hurbiltzen, bai? Ba, hausek izango litzateke, sortu daitezken egoeak, limiteak, infinitora doaz. Ba, diapositiba honetan ikusiko ditugu funtzio ezberdinen limiteak nola kalkulatu, bai, ideia batzuk ja barneratzen joateko. Adibidez, funtzio polinomikoen limiteak, bai, demagun daukagula honelako limite bat, limite x infinitora doanean, ba, funtzio polinomiko honen, ba, 3x ber lau, ken bos x ber iru, adibidez, bai? Bale, limite hau kalkulatzeko, zer ikusi behar dugu? Infinito ordezkatzen badugu x-en lekuan, 3x ber lau, ken bos x ber iru, ba, infinito ber lau lehenengo gaian eukiko genuke eta infinito berriro. Beraz, infinito ber lau, handiago da infinito berriro baino. Beraz, infinito aterako litzaiguke, emaitza infinito izango litzateke, bai? Aldiz, beste egoera honetan, x infinitora doanean, adibidez, minus bos x ber iru, gehi zazpi x ber bi, ken bederatzi, bai? Eukiko genuke mailarik handiena duen gaia hause litzateke, baina kasu honetan negatiboa da, bai? Beraz, infinito berriru, baina negatiboan, minus infinito litzateke, bai? Eta mailarik handiena duenez, hori izango litzateke emaitza. Zera, orduan, funtzio polinomikoetan ikusi behar dugu, idatziko, bai? Mailarik handiena duen gaiaren koefizientea positibo edo negatiboa den, positibo edo negatiboa den, kontutan hartuta, bale? Ikusiko dugu orduan, kontutan hartuta, plus infinito edo minus infinito ematen duen, bai? Bale, polinomikoen alderantzizko funtzioen limiteak. Demagun, limite x, funtzio polinomiko batena ematen diguna plus edo minus infinito, bai? Hau gertatzen bada, bere alderantzizko funtzioaren limitea, hau da, x infinitora doanean, baina alderantzizkoa, fxen alderantzizkoa da bat, zati fx funtzioarena, izango litzateke, ordezkatu da infinito, goian bat, eta limite x infinitora doanean funtzioarena infinito da. Beraz, bat zati infinito, 0 izango litzateke, bai? Bale, eta hurrengoa, funtzioa razionalen limiteak, bai? Funtzioa razionalak, iku direla zatikia razionalak, bai? Bi polinomioen arteko zatiketa forma, bai? Polinomio honek ikiko luke adibidez, mailarik handiena, imaginatua x ber m. Gehi ez daki zer, baina mailarik handiena figuratu behar dugunez, hori bakarrik idatziko dut. Eta qx polinomioena, b, forma ikiko luke x ber n adibidez, bai? Eta gehi ez daki zer, eta bar.
Vale, orduan, hemen, aztertu beharko dugu, bai, goiko polinomio eta beko polinomioen arteko, bueno, mailan ezberdintasunak, bai, ikusiko dugu, a ber, demagun, egoera bat, esan diteke, peren maila, p polinomioaren maila, q polinomioaren maila baino handiago denean, hau da, zenbakitzailea, izendatzailea baino handiagoa. Vale. Kasu honetan, limitea, x infinitura doanean, px, zatiku x, px goikoaren maila handiagoa denez bekoa baino, zatiketan infinito emango liguke. Bueno, plus edo minus izan diteke, Vale, plus edo minus infinito. Zeren arabera izango da plus edo minus? Ba, hemen ikusi dugun, aurretik ikusi dugun, a zati b hauen, bai, mailarik handiena duten gaien arteko zatiketa hori positiboa edo negatiboa den. Hau da, ikusi beharko dugu, mailarik handiena duten hoiek, nola dirasi hau, ba, plus edo minus izango da, a zati b honen arabera. A zati b, bai, a zati beren arabera. Zati b arabera, vale? Honela dirasiko dut, vale? Ulertzeko. Eta gertatu diteke beste gora bat, izan diteke, ba, beren, gertatu diteke, ba, beren maila, kuren maila baino txikiago izatea. Orduan, kasu honetan limitea, gure funtzio razionalarena, b-ekoa, izendatzailea handiagoa denez, goikoa baino, limite honek 0 emango liguke, bai? Ze gauza bat, zati gauza oso handi bat, 0 delako, bai? Vale. Eta azkenengo bat, izango litzateke, beren maila eta kuren maila berdinak direnean. Vale. Goiko zenbeko maila berdina direnean, limitea x infinitora denean, kasu honetan, izango litzateke, mailarik handiena daukaten koefizienteen arteko zatiketa. Beste guztia ez dugu kontutan hartuko, eta lehen esan dugun bezala, bakarrik hau, a zati b, bale? Ba, hauek lirateke hiru egoerak funtzio razionaletan, ba, limiteak infinitura doazenean. Beno, eta behingo, amaitzeko funtzio baten limitea ja xak minus infinitora jotzen duenean, bai? Aztertuko dugu funtzio polinomikoetan eta razionaletan zer gertatzen den, bai? Orduan, funtzio polinomiko batean, bai, limitea minus infinitora doanean, berretzaile handiena bakoitia bikoitia den kontuan hartu behar dugu funtzio infinitora la minus infinitora doan jakiteko. Bai, orduan, adibide etxo bat. Limite x minus infinitora jotzen duenean, ba, funtzionen, ba, 3x ber lau, ken zazpi x gehi bost, bai? Minus infinito, eragin handiena izango duena, izango da berretzailerik handiena duen gaiak, kasu honetan, lehenengo hauza, bai? Eta hor, aztertuko dugu berretzailea, bai? Kasu honetan, lau denez berretzailea, alau da, bai? Bikoitia denez, badakigu, zenbaki negatibo bat ordezkatuta, minus infinito ordezkatzen badugu xen lekuan, berretzailea bikoitia bada, positibo emango digula beti. Beraz, limite hau positibo litzateke, bai? Eta beste limite honetan adibidez, jarriko dugu bat simplea, 3x ber 3, bai? Kasu honetan, berretzailea bakoitia denez, minus infinito ordezkatzerakoan xen lekuan, bakigu negatibo aterako zaigula, beraz, emaitza minus infinito litzateke. Baina, kontuz, bidatu zer gertatuko litzateken beste adibide honetan. Minus infinito doanean, adibidez, minus 3, minus 6, x ber bi. Kasu honetan, negatibo minus infinitoa ordezkatzen badugu, xen lekuan, bai, berretzailea bikoitia da, beraz, positibo geratuko zaigu.
baina gai honek aurretik minus 6 bat dauka, beraz, x berbi positibo geratuko zaigu, baina minus honek negatibo bihurtzen du, beraz, minus infinitu izango litzateke emaitza, bai? Beraz, kontuz horrekin, bai? Eta zenbaki arrazionaletan, berdina, bai? Kontutan hartu beharko dugu, zenbakitzei eta izendatzaileeko polinomioen arteko zatiketaren zeinua, bai? Eta horren arabera ikusiko dugu infinitora edo minus infinitora duan limitea, adibidez. Limite x minus infinitora duanean, 5x berriru, ken 7x zati 3x berbi, bai? Goiko polinomioan zenbekoan aztertuko dugu zeinua, bai? Goiko polinomioan gairik handiena, berretzailerik handiena berriru da. Beraz, gai honetan 5x berriru minus infinito ordezkatzen dugunean negatibo geratuko zaigu goian. Eta besteak, ez duen ezain besterakin, ez dugu kontuten izango bakarrik gairik handiena. Berretzailea bakoiti, ikurra negatibo. Eta bekoan ordezkatzen badugu minus infinito, berbi berretzailea bikoiti, beraz positibo geratuko zaigu behan. Eta minus zati plus, minus infinito litzateke emaitza, bai? Beste goera bat edo adibide bat jartzearen, adibidez hauze. Minus 3x berbi, zati, 7x ken 5. Kasu honetan, minus infinito goikoan ordezkatuz gero, berbi bikoitia denez, positibo geratuko zaigu, baina minus 3 biderkatzen daukanez, minus bider positibo, minus geratuko zaigu. Eta bekoan, minus infinito xen lekuan ordezkatuta, negatibo geratzen zaigu, eta 7 dagoenez biderkatzen, negatibo. Eta negatibo, zati negatibo, positibo, beraz, limite hau infinito izango litzateke. Bueno, hausi izan da lehenengo hurbilketa bat nahiko sakona limiteetara. Eta, ingo ditugu hainbat limite eta praktikatzen, berehala harrapatuko diogu trukoa, ez kezkatu.